ikiri eskola batu nahi zen? Hala, hori da betiko ez da bai da. Zalink hartu lan nintzen, beraz ikasi dugu ahoz behar girela mintzatu gure euskalkian, baina idatzean egara egabastu dugunean eta behar ginoen dena adibidez gira hor dez, gara eta horako legeak. Me nik izadez, nire lanean zailtasunak ditut ez naiz nire ikasleri ari naiz nire euskalkian. Eta gero, adibidez, ikasten dugunen adiz bat, idazten dute, adibidez, zira, gira, zirezte, eta gero, parantesen artean, emaiten dut, batuan, hola erraiten da, behar dute jakin ala ere. Hala, baina batzuk erraiten dute, behar dela dena erakutsi batuan. Oi hartzuna kontukin, ikastolak, eta, bueno, eta eskola publikuk, eta bar, hezkuntzak, orokorri, euskera batua erabiltzen du, txikitatik askotan, eta nik uste orokortasun batin, ez zoi hartzune bakarrik, orokortasun batin herriko hizkuntzak haidila baturantz jotzen. Hau da, nahi gabe, ze hori lehen osan duguna gazteran kutsua bezala, ba, batuan kutsua, ez du zaten, ona otxarra denik, eh? Nik pentsatzen dut, euskera batuan hitzikia ona dela, eta berdula, jakin berdugula. Batenak elkarrekin ongi harramatzeko minon. Euskalkiak igual berdu bere berezitasun horretan babeskiki bat. Ez dakit, nik uste ezkuntzatik bertatik hasi berlukela, eh? Gauza itxasun pasadena, denetan pasadena, nuzte zen, generazio batek hain gaizki ikusia zen, debekatua eskoletan tola, begaldu duela euskara eta hartu duela usaia mintzatuko jantzesez, eta bai etxeetan ere, transmisio hori etena izan da. Eta beraz ez da pasa, eta ikasi dute hainitzen edo ikastolan, ez guk ikastolan ikasi dugun euskalkia, beraz ez da itxasua. Eta amak ere ikasi duena, ez da izan. Eta beste batzuk alere atxiki dute etxean, basejiko hizkuntza eta horiek badute gazte horiek, gaur egun alere, badirak, bai, olako batzuk badutenak euskara etxeko hori, biziki desbegina da, ikastolan ikasi dugunen. Adibaz, ahiek ez dira ikastolan ibili. Beraz, duzakin duela jan, ahiek ez duten noiz jasan, ahien kompleksu hori, beho da, ahien izkera desbeginaren, guk denek, nahiz da izan batzuk ezagin, makeakoak edula, denek berdina atxikitzen ginoen eta ez dakit, bazen alere kompleksoa nox bere erakaslearena ikasten ginoan, ez ginoan nox berarena egiten. Hori da, taiek mantendu dute gehiago, etxean erabiltzen zuten, beraz etxean etxekoa. Nire adibidez, zikera karregia egiten zaite hori, euskalki etxi bat, etxeko euskalkia duena eta kristonpena dut, ez mintzatzea itxasuko euskalkian edo basena fartajek dute gubaino pixkate etxiagoa edo eta tak, bat joera horiena hartzeko edo ez dakit. Tena dut, bara, ikastolan ikasi ginuela eta ikasi dugula batu hori. Dependitu du nik uste irakasletaz. Irakasletan hori da bai. Hemen herrikoak ziren irakaslek bai indigute hemengo euskalkian. Eta kanpokoak ziren irakasleak euskara batuan eta baten bat saiatzen zen, bueno, edo sartzen zuen bere euskalkia eta maiz guk eskatutare bai, pues, bizkaitar bateri eskatzen dugu, jo, solastu duzuk, solastu duzun bezala. Minon bertzenaz. Ez, dependitzen zuen irakaslean ongoa zen. Dibiz, atxearena, aipatzen dugu ere. Matxiket amak hori ere, atxea ausperentzen dut aguk ez. Baxen afajo amai, guk ikastolan ez ginuen nola ikasi, behin ez da irakasleak ere. Gure irakasleak ez zuen egiten, ikeretz. Ikasteko aukera ematik hori irakasleak, berdute. Batuan, azkenean, euskara batuan ikasi dugu, gehiena. Ongi da izaitea euskaraan batua. Simplifikatzeko gauzak, baina... Baina gero ez dira behar ondoko euskalkiak hil. Nik uste bai mantendu beharko zela, herri bakoitzan herri hortako euskalkia azkenean herrian zata beraztasun bada eta zure nortasunan parte da, ez? Idearena litzaike bemintzatzea gure euskalkian eta gero izaitea kapabe idaztea batuan eta behar denean batuan jaz. Zenda bakotxak idazten bat ginu gure euskalkian ez eta eki ulergarri denentzat. Beraz, nik iztinez idatzientzat ongi atxemaiten dut
jakitea batuan idazten. Baina gero, mintzatzeko, ulertzen gira. Nik igual bai faltan gota dutena da, alderantzizkoa, nik testu batean idaztean, jakitea idazten adut bertze eta onartuko diate, edo jatze darrean oso ona da, jartzen adut agitzona da, eta aurkeztuta proiektu bat Euskal Gobernuan onartuko diate agitzi hartzen badu. Igual gauzoiek bai ez dizkigutera gutxi eta bai eskertu izanen nun, jakitea behar nire euskalkia ze punturaino erabiltzen alduten formalki edo ze espresio onartu diren egoki betzela. Nire lagun asko ez dite, baina eske nola itzaitezu olaz? Nik ez dizot ulertzen hola itzaitezunen zure lagunekin. Hemen leitzen pues beste modu batea itzaiten du. Pues zizuren batua zitzeken da, eta hemen eske hemen lukatutik ulertuko, baina niri hori harritzen zatez, pues, adibidez nik inglesarako terrestasune, eta beste batzuk du edo zein hizkuntzatarako. Baina niri oso harri gara ikentzat nola euskaz, bueno, batuaz bakien pertsonak ez errestasun hori ez izatea gukitzaiken duen modun pues, ulertzeko. Ez ingleserako nivel hobe izatea euskara euskalke beterako baino pues, rara ikentzat. Zatik nik pues, inglesa zerotik ikasen nuen pues, irurtekin ez dakizan bat urtekin eta guain nivel hona dut. Eta beste batzuk egon die irurtetatik euskaz itzeiken eta guri ez zibe ulertzen. Adibidez, egako azterketan ahozkoan nikoanekin nire euskalkia zuzena zela ere egiten badut ongi eta nire euskalkian egin hon. Eta gero behin azterketa bukatuta eta horriztetan zuzen zaila eta eskertu zian erantzian aspertua zegoela, inbertze euskara batua, ez dakizan bat hartu pasatzitula hitz eta esan molde berdinak adizia ez, eta derrepente agertzen zaizu bat bere euskera zari dena eta ez, bizko aldaketa, txip aldaketa hori ongi etortzen dela eta niko adakite gure euskera ongi dagoela. Badakiten bezala, Bizkaiko ez dakit nongo euskalkiare ongi dagoela. Nik musikeko eskolan ikasi nuen eta niretzako asteko egun edi, astelena martitzen eguesten eguena bariko zapatu eta domekie. Nire aiztek, ba, bueno, beste hori batzukatik, Gerniken ikasi bien, Gernikeko eskolan, eta nire aizte sarrantzako dira astelen, astearte, asteazken, ostegun, ostirela, larun bat eta igandea. Eta nire hori egiat, ba, gatsa aitzeko ze, joe, ni euskara batuen aldekoa naz, eta pentsetan dut egon bidala puntu bet danok batuko gaitun, eta ikesi gure deuenak nundik hasi bideu ez, baina jolin, Gernikeko eskola baten maistre edo maixu dauen persona batek, Joseko zaten jatzu arbelien ipintxie 2014ko azaroaren 14a barikua, ez? Zegatik larun bata, ez dakit oza gauza batzuk galdu die edo ez dire zain ju testot motiboa aitzen. Bai esango nauke, Euskadi Irratian egin dala alegin bat. A ber, ez euskalkixe erabiltzeko, bakoitzak bere euskalkixe, baizik eta batua bizixeo bat erabiltzeko, bakoitzak bere terrenora ekarritxea, ez? Ez dakit, pues... Txiar alduntzineke eguarditan itxen dago. Beti sartzen dago zehozer, edo eta ez da binolako arazorik hori ez hori ulertzeko. Eta Xabi Larrazabal bai, bizkaiera sartzen dago. Baina egitxe da Euskal Telebistan ez dela erabiltzen horren beste euskalkixe, eh? Espada holan ez programa konkretutan, beste lan batuaz itxen da. Ba, telebista publikoan euskara batuan itxi egual, ba, danok danek ulertzeko. ETV-kin etorriena da, enekin gauza bat euskara batua bastante kontrolatzen nabala, ez da? Ikastolan ikasi dugu euskara batua, egin da lama oztu urte, lama zi urte. Da gero, euskara batu nes gehibili, nil gobernen ez euskara batu nebili, eta esango nuke inun ez. Ba oso adiz batzuk hor mekauen. Euskara ez diela gainerrezak eta konturetan ez zorionez buruan ditutela ondiok ikastolan ikastxekuak, zorionez. Zer lan ontarako, ba, telebizterako ba, oso ondo tortze jata. Eta bueno, hor bai horrela biltzatu euskara batua batez ere ez da, telebiztanetan ere telebistako lanian objektibotako bata ahalik eta naturalen izatea euskara batuan. Osa, nik lortzia euskara batuan neria sentitzia. Eta elgo duartara soan ingitzen duten bezala, transmititzera aiatzia euskara batuak. Hori da nire objektibotako bat.
oso kontestu formaletan ez baldin bada, eta horbe, bueno, txangurot informatibuetan, ez? Horbe, igual, gauza batzuko nartuko nintxuzke eta bultzatuko nintxuzke. Baixa jatuko nintzen, esatarixek euren etxetik dakarkiena, dakarkienera hurbiltzen euren batua. Forma batzuk, ez dakit, hitz batzuk, hitz biderrien berba esan, adibidez, ez dakit, oso goza simpliek, ez? Danondako naturalak dien gauzak, bizitasunen emuteko ahoskuei. Eta ahaztu barik, ze askotan da gauza bat ahaztu itxen dana, holan miraris moduen, azken aldiko euskalki batua, ez da beda aspergarri honetan bebai, jende asko dauena euskalkirik ez dagoena. Jende pilo bat gero eta gehiago, ez? Eta daukiena euren batua, ze ez dut uste iguela danik Gasteizko eta Iruñeko batua, enauke esango iguela danik. Eurai be, ba hori, ba, euren etxeti dakarrena etxeko. Ba, egit ez dela erreza, eh? Eta ez dauket hemen proposamen magiko bat olan. Baina bajatu daixiela apora registru, ez? Eta horrek bizitu ingo daue, zera? Baiz, askotan oso artifizial moduen gelditzen da. Erabiltzen da forma batzuk eta batuko gero inok ez ditxula erabiltzen. Bueno, igual, euskaltegi txikurten berri dan batek, bai, baina kaldien ez dienak erabiltzen. Eta eskertzen da egiz esan kaleko euskerien zutie komunikabidetan. Bai,